Jaun Andreok, pilotazaleok, gaztea kantxaren jarraitzaileok, agur terdi. Tolosako Beotibar pilotaleku historikoan gaituzue, eta historikoa izango da lau pilotari hauek gaur jokatuko duten partida ere. Laurak Ameriketatik, iritsi berriak Julen Tellerika eta Unai Lekerika alde batetik, bestetik Antxon Tellerika izango da Xabi Barandikaren atzelari, oraindik ere erdigaldurik dabil, jetlagaren ondorioak atzean utzi ezinik, Tolosako atzelari luzea. 10 kintzera 10 tantora jokatuko dute partida, tensio ikaragarria, armailak mukuru beteak, gainezka eta hasi da partida Jaun Andreok. Ez du hor sakea gurutzatzen asmatu, Xabi Barandika Gernikarrak. Julen Tellerika erasorako pres, saietxetik atzera, erki eutsi dio, Antxon Tellerikak eta ara! Hor pilota sartuz gero erasorako aukera zuela konturatu da, baina pumpalaster ez du pilota saskian harrapatzen asmatu. Julen Tellerika aurrelari zorrotzak. Barandikaren bigarren sakea, hau ere luze, baina aurrekoa baino askoz ere hobeto gurutzatua. Eskuinez Barandika. Biladoa, Antxon ez da usartu hor, aurrektik egindako usaren ondorioak dira horiek, konfiantza galdua du. Antxon Tellerikak pilota eraman, eta zer nolako errematea egin duen Antxon Tellerikak, ikuskarria izan da. Benetan ikuskarria, motz-motzean, Barandikak hanka onak dituela, baina horreztu ezertxo egiteko aukerarik izan. Atzera Barandikak, Lekerika bikain, zer nolako konfiantza erakusten duen pumpagoran. Errebesez Antxon Tellerika, pixka bat zabaleratutako pilota, eta niako matematikoa egindu Julen Tellerikak. Oso noizik eta behin ikusten dira. Halako jokaldiak, zer nolako maisutasuna, sena, egokitasuna. Atzera Barandikak, Lekerikak eutsi errebesez. Barandika, barrura. Eutsi Lekerikak. Antxon, noraoa Antxon. Pumpalaster sartzen ez da ausartu, eta errebotean ez du ezertarako aukerarik izan. 3 eta bat, urdinak aurretik, atera du sakea. Julenek, Barandika! Badoa Julen korrika, aztarrika, antxintxika, hitzez nola esplika. Urrengoan harrapatuko du apika. Hormabiko ederra izan da eta hemen sare biguñarekin, beldur pixka bat ere bai Tolosarrak ongi ezagutzen du izan ere pilotaleku hau. Erki gurutzatutako sakea motzean. Atzera Lekerika, Antxon eta ezin. Etzen erraza, dena esan behar da. Ezker Orman oso goian zuen pilota. Eta ies egin dio. Julen Tellerikaren sakea, ongi gurutzatua. Bikain Antxon errebesez, eskuinez. Erki atzeratutakoa, eutsi Antxonek. Eskuina ez du lesionatua, ez du minik, alakosia du. Errebesizta ikaragarria da horre ikusi duzu ez, zer nolako palanka erakutsi duen. Barandika sartu da. Errebesez, atzera, Antxon bikain. Erreboterako utzi dute, Barandikaren errebotea oso motzean, eta ez du iristerik izan. Antxonek, espero baino askoz ere pumpa laburragoa egin du pilota horrek. 3 eta 4, partida berdintzeko aukera gorrientzat. Errebesez, atzera Unaik, ongi. Antxon. Pilota zaila atera du, Lekerikak. Eskuinez Xabi. Bien tartera nahi zuen aurreratu eginda. Julen erreboterako eta ezin. Denbora asko, urte asko pasatu ditu Antxon
Tellerikak Estatu Batuetako pilotalekuetan eta Tolosakoaren neurriak ahaztu ditu. Erremate bikaina orain, sake errematean Xabi Barandikak. Ez dio, ez zertarako aukerarik eman Juleni. Gernikarraren sakea. Luze baina gurutzatu gabea, atzera. Julenek eutsi Antionek eskuinez. Aurrelari Tolosarra sartu da jokoan, atzeratu. Ongi Antion. Lekerika. Errebesez, ongi. Eroritako pilota. Saskian harrapatzekoa zuen alere. Harrapatu eta gero zer egin pentsatzen ziarduela, ogi tartekoa jausi zaio Juleni. Ongi Lekerika. Errebesez, Antion. Julen sartu da hor. Ongi atzeratu du eskuinez, Antion. Hormabikoarekin mehatxu, baina ez da usartu. Atzera eskuinka da bikaina, zeinen ederki jarri duen ezker horman. Oso zorrotz, oso eraginkor, oso inspiraturik. Julen Tellerika. Ongi gurutzatu du sakea, eta zer nolako hankasartzea egin duen Antionek. Tensio gorena daukagu gaur, Beotibarren, eta hor ikusi dugu zer nolako eragina izaten duen batzuetan urduritasunak, eta orain anaiari eragin dio. Sakea laburregi, Xabi Barandika aire sartuko zitzaion beldurrez. Motz gurutzatzen saiatu da, baina laburregi geratu zaio, eskas. Partida berdintzeko beste aukera bat gorrientzat. Sakea luze ateratakoa, ongi gurutzatua. Atzera Xabik. Julen Tellerika. Antion. Erki errebesez. Kantxa erdian da. Zer nolako konfiantza duen Pumpagoran Unaik. Motxamar geratu zaio Antioni. Eskuinez eraman besterik ez. Aukera Julenentzat. Hormabikoa. Harrapatu Barandikak. Leke. Ongi gurutzatua. Eutsi Antionek. Errebesez. Julen. Eta gora joan zaio. Errebesez jotako pilotaka da izan da. Txularen bila hor. Aurrelari Tolosarra. Sarera joan zaio pilota. Ados jaun Andreok, ados. Harrapatu dituzte. Tensio gorena partida historiko honetan. Pilota zaila du, zeinen ederki sartu duen Antion Tellerikak. Atzera Julenek ongi gurutzatua, bikain Antion. Pumpagoran eskumaz, Lekerika, gozo. Barandika sartu da, errebesez atzera, eutsi Lekek. Antion, ara. Oni ogitartekoa ez, Baskari oso jausi zaio. Eskuinez sartu eta aurrera begiratzekoen, ja ondoren zer egin behar zuen pentsatzen ari zen eta funtsezkoena ahaztu zaio. Pilota lehen da bizi saskian harrapatu behar dela. Atzela Julenek. Zer nolako dotorezia erakutsi duen. Urteetako esperientziak ematen duen sendotasuna. Orain bat-batean galdu duena. Aurretik hain pilota zaila alako dotorezia sartu eta gero, orain errazenean utsegin du. Azken sakea dau, Julen Tellerikarentzat. Barandika! Eta hormabiko hori erantzunik gabe geratu da. Ez dute etxi oraindik, ez dute amore eman gorriek, ez eman behar ere. 8 eta 9 gazteak antxan, emozioa eta kalitatea. Lekerika! Antion, biladoa, erreboterako utzi behar, aze pilota erreboteatu duen, bikaino ratzelari Tolosarra defentsan. Atzera Julenek, eutsi Antionek, tanto gorra doa. Errematerako prest Julen eta zer nolako bukaera eman dion partidari. Artetsua eta trebea da Julen
Tellerika, baina hor nortasuna ere erakutsi du. Ikaragarria izan da benetan. Pozik izango dira irabazleak, aurrera Jon Fernandez. Zorionak, ze muz ikusi dezue partida, nola ikusi dezue zuen burua? Importantena zen pelota sartzea, eta gero pelota sartutakon, botatzea, marrun. Eta bastante, sartu iteu 10 sartu iteu. Sartu hartzean 10 sartu iteu. Taka. Ze muz ikusi dezue Julen? Ondo, hilda, gure helburua 10 tantora altzitzen da, helduin gara da oso pozik. Hori nik uste txali negazin bat hartuko gula Miami ospatzeko, así que... Zorionak bikote. Eskerrik asko. Amerikan ospatu nahi dute, ea zer dioten galtzaile. Bueno, ze gertatu da gaurko partidan? Uste du planteamendua izan dela pixka bat okerra, gu hasi gara gehiago grabaketari begirata, Julen ez, Aukera zeukan bagoizean, bukatzen hasi da, berak barkatu dizkionak, gero ja, joan egin zaizkigu. Bai, hori da, Julen oso fuerte hasi da, dejada botaten edo nundik, da, nasartun deuz, da, bueno, euren egune izan da, guk urrengo baten. Baina nahiko bagenu, hau irabazita dago. Antxon ze muz ikusi zu? Oso ondo, oso ondo. Hasi geran esan dut, rebesa izango zala berklabi eta pelota asko sartun dugu eta atxeratxe pelotie da oso ondo, oso ondo. Bueno, rebantxa hartzera joango gara Miamira, orden. Errebantxa eske, tellerika luzea. Besterik ez pilotazaleok, merezi izan du ezta, merezi izan du gaur Tolosako Beotibar pilotalekura etortzea, edo Gaztea kantxarekin bat egitea. Besterik ez, esker mila eta berriz arte, izanuntza! Gaztea.